Kirolak buru hauste asko ekar ditzake. Hasierako ilusioa bete behar bihur daiteke. Antonio, 1500 metrotako lasterkaria da. Bere familiaren generazioz generazio igarotako madarikazioa hautsi nahi du. Denboraldian sasoi ikaragarria edukiarren aurtekoan ez du marka hobetu. Ametsaren bidean erabakizailean hitz hartu beharko ditu eta izugarrizko presioa edukiko du. Dena azken proban argituko da, bere ametsa betzeko aukera bakarra du. Olimpiadetara doan 1500 metrotako lasterkaririk gazteena izango alda.